Kaixo lagunak, hemen gaituzue urtero bezala Arangurengo Euskararen astea ospatzen. Eta ongi hasteko, nola ez, gure lagun maitatuenekin egongo gara Euskal Herriko pailazorik famatuenekin, Pirritx Porrotx eta Mari Mototxekin. Eta beraiekin tartetxo bat hartu dugu, zer kontatzen ziguten ikusteko. Kaixo lagunak, zer moduz? Kaixo. Begira Aranguren telebistatik atoz, eta ez dakit, baduzu tarterik elkarrizketa txiki bat egiteko? Bai, noski. Zerra hondiz egingo dugu. Aupa Aranguren telebista! Aupa! Aupa Alberto! Aupa! Kaixo Ainara! Kaixo! Lehenik eta behin nortzuk dira gure pailazo famatu hauek, aurkeztuko alduzu zuen burua? Ni Pirritx naiz, orain aiora, gero Pirritx. Famatu baino gehiago herrikoia garela esango nuke, eta ni Josemai naiz, eta gero politago pintura pizka batekin Porrotx. Ni Porrotx bezala, orain Mertxe naiz, eta gero izango naiz Mari Mototx. Primeran, eta zenbat urte daramatzazue emanaldiak ematen? Ni sarrera naizenez, erantzungo du lehendabizikoa. Pailazo gintzan, 29 urte betetze ditugu aurten. Olentzeroa antolatzen jaio ginen Lasartorian, orain dela 32 bat urte, orduan A-eredua zalako nagusi gure herrian, eta euskara eta laitasuna zabaldu genitulako kalean. Eta Olentzeroaren antolaketan murgildu ginen, behin, orain dela 29 urte, pailazoz jantzi ginen arte. Jarraitzen dugu Olentzeroaren antolaketan, eta dagoeneko oraingoan ja 30 urte horrena izango da ebaldia. Nik daramate 19 urte, 10 urte beranduago sartu nintzen taldean, eta, neskak sartu ginen taldean. Sartu nintzen ondoren urte bete berandugo. Nik daramat 18 urte. Hasiera batetan ez ustean jaio ginen, egun baterako. Esan bezala Olentzeroaren antolaketan. Eta han ginenak, euskara taldean genbiltzan mutila ginen, eta horrela suertatu zen. Baina aurrera begira jarri ginenean, konturatu ginean, pailazoak deno bezala eredu ere bagarela, guri begira daudela aurrak eta gurasoak esaten duguna ere askotan kopiatzen dutela eta egiten duguna eta eta euskara eta laitasuna lantzeaz gain, baloreak lantzen hasi ginen, eta baloreak lantzeko ezinbestekoak gara emakumeak. Gara denok elkarrekin. Eta hor utxune nabarmena genuen eta hori gainditu genuen eta ikusten duzunez orain emakume nagusi. Hala da, bai. Zuen agenda ere kuskuxeatu dut eta topera duzue. Adibidez, maiatzean 11 emanaldi dituzue, horrez gain pentsatzen dut, entseguak, prestaketa lanak, milaka proiektu, ordu estra asko sartzen dituzte pailazoek? Guk beti diogu gure sorte handia dugula, gure afizioa dena ofizio bihurtu delako. Eta batzutan tokatzen da goizetik gauera lanean aritzea, baina izaten ditugu tarteak guretzat eta gure etxekoentzat ere izaten ditugu. Saiatzen gara, orain uda berria dator, uda berriko amaierako, ikasturte amaierako saioak eta festak eta hor badegu lan desente, datorren ikasturtea ere prestatzen ari gara, baina, behin San Ferminak ondoren, deskantsu hartuko dugu. Igeri lekura etortzeko, baina igeri egitera. Oso ongi. Gero esango nuke alde batetik dagoela lan profesionala eta beste aldetik dagoela bolondrez moduan egiten duguna. Gure lan propioaz gain, hainbat proiektuetan parte hartzen dugu, Irri Laguna Kluba bultzatu genuen, Oinerri herri hezitzaien mugimenduan ere parte hartzen dugu, elkarrekin, ikastolen elkartekin, beste hainbat erakundekin ere, hainbat proiektu bultzatzen ditugu, eta horiek ere denbora kentzen digute. Baina esan bezala, herrigintzan jaio ginelako, orain dela 30 urte, herrigintzan sinisten dugulako, eta oraindik orain, herrigintza dalako guretzat iturririk emankorrena, aberatsena, gure lanari dagokionean, euskaraz eta laitasunez, esan bezala, balore sozialetan aurrera egiteko.
Primeran. Eta pentsatzen dut, leku finkoren batean entsaiatuko duzuela. Eta behin amaituta, ile ordea eta sudurra bertan uzten dituzue edo etxera eramaten dituzue zuekin? Bueno, egia esan, ensaioekin ibiltzen gea urtean zehar hilabete bat, eta izaten da urrian. Urrian, gero azaroan estrenatzen dugu, eta urtean zehar ez ditugu ensaiorik egiten. Orduan orain, etortzen zea, saioa egiten dugu, sudurra eta gordetzen dugu pelukak eta poltsan, etxea eramaten ditugu, baina beti gurekin eramaten ditugu. Ez ditugu inoiz astutzen, naiz eta poltsan sartu. Gainera, esango nuke, hilabete hori ematen dugula ensaiotan, dagoeneko guk gure pertsonaiekin bizi garelako, ez dugu ezer berrik asmatu behar, historio bat bai badago, gurekin lan egiten duten aktorek, dantzariek, bai pertsonai berriek landu aretuztela, baina Porrotx eta Jose Mari, Aiora eta Pirritx, Mertxe eta Mari Motots, bat dira, sinbiosi bat da, bata besteari ematen dio, hasiera batetan gutako bakoitza gure pertsonaiari eman genion asko, baina denborarekin gure pertsonaiak eman digu guri eta elkarrekin bizi gara. Orduan, ensaiatu, Porrotx izateko ez dago ensaiatu barrikan, ja berez bagea, ez, Pirritx eta Mari Motots. Hortik aurrera, hilabete batean egurra ematen dugu. Batez ere dantzekin eta hori gehiago behar izaten dugu normalean, koreografiak eta gero jazta, ez. Martza hartzen dugu eta urtea eramaten dugu. Beraz, galdetzen badut pailazoa jaiotzen den edo egiten den, akaso ja erantzun didazue? Nik esango nuke bidetatik pixka bat dula. Ez? Pailazo jaiotzen zera, baino duela 19 urteko Pirritxek eta gaur egungoak ez dute zerikusirik. Persona hazten doan enean eta garatzen doan enean, pailazo ere garatzen eta hazten doa personarekin batera, ez? Eta Jose Marik esan duen bezala, batak besteari emanaz eta batak besteatik edanez, guk zorte handia dugu ze gai asko lantzen ditugu, oso adi gaude, gizartean ze gertatzen den, eta elkartea askorekin elkarlanean gabiltza, eta horrek asko aportatzen dio pailazoari, eta ikaragarri aportatzen dio pertsonari ere. Orduan elkarrekin haziz goaz. Nik uste pailazoa jaiotzen zara eta pailazoa haziz doa, ez, egiten doa. Gero, batzutan galdetzen digute, ez, munduko haurrak haien artean ezberdintasunik baute duten, ez? Afrikakoak, Amerikakoak, Asiakoak. Gu munduan zehar ibili gara eta haurra beti haur da. Eta haurra beti da irudimentsua, beti jolasteko gogoa du, beti da gauza berriak probatzekoa, esperimentatzekoa. Eta alde horretatik esango nuke deno daukagula haur bat, barruan, ez? Alaia eta jostaria dan alde hori, ez? Gero azten goaz, eta igual bagoaz bakoitza gure maskara eratzen, ez? Agian gure inozentzia hori galtzen dijoalako. Baina pixkat harakatu ezkeo deno daukagu haur hori gure barruan, ez? Gure emozioekin, gure bildurrekin, gure ametxekin, gure pozekin, gure tristurekin, gure harremanekin. Gure gabeziekin, gure Gaitasunekin. potentziekin, bai. Eta hori batzutan gorde egiten dugu, maskara baten atzean, ez? Eta baino polita da, pailazoak ematen dizu aukera, zure beldurrekin, zure ametxekin, zure pozekin, zure tristurekin, gabezi eta gaitasun guztiekin bat egiteko eta zure burua hobeto ezagutzeko eta daukazun onenarekin hazten joateko, ez? Pailazoa oso lagungarria da edonorontzat, edonor izan dezake dauka pailazoaz bere barruan. Harekin harremantzea onuragarria da dudarik gabe.
Kaixo, Porrotx. Ze modu zaude? Oso ondo nago, Pirit. Ondo, zu bizitzako ze fasetan zaude, Porrotx? Bizitzaren fase interesantea nago. Fase polita dago. Zuek faso bollituan zaudete. Ni fase interesantea nago eta urrengoa oso interesante izango da. Hori da Amona Josefinarena. Nire txanda, Piritx. Porrotx, galdera, zenbat urte dituzu? Gaur dituz bi. Bian izango dituz bost. Urrengoan bat eta urrengoan 3. Aukeratu egiten dut. Hala ere, garrantzitsuena ez da urteak betetzea, ez ez? Ez, garrantzitsuena abenturak bizitzea da. Bai. Eta guk egunero, une oro bizitzen ditugu abenturak. Noiz joango zara pelukerira? Horaitxe bertan joango naiz pelukerira, begira. Begira, ilapaindegira joateko Sistema berria, orraztu, orraztu. Horraztuko naiz. zorriak dantzan ipintzen ditu, begira. Polita. Txiritu, txa. Txa, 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 txa. Ze punki, Porrotx! Eta bukatzeko, Entzalada. zuruko dira. Ea ba, aitzane. Ainara da. Ainara. Ainara da. Ainara. Prez gaude, zatoz. Zatoz Ainara! Tari, elantua zuretzat. Eskerrik asko. Melokotoia da, lodosa eta sartaguna. Txagotzua. Nire gustakoena. Bueno, zuek irrien lagunen minak izanez, zerk eragiten dizue barregura? Barregura eragiten digute, gauza barregarriek. Bai, Baina guretzatu morea hori baino gehiago da. bai. Bizimodu bada, bizitzeko modu bada. Bizitzaren aurrean jarrera eraikitzeia, baikorra eta beti positiboan, lagun artean, zenidekin, aurrera ginez, umorea jarrera bat da, begirada bat. Begira, guk egunero konpontzen dugu mundua. Bai. Eta biharamonean berriro desastre eginda dago, baina saiatzen gara egunero mundua konpontzen. Bai. Urtero konpontzen dugu. Eta badaude gutxi batzuk, txuri beltzen margotzen dutela eta gero etortzen gara eta margotu iten dugu koloretakoa. Eta goizen hartzen dugu minutu bat, gauza politekin, pentsatu eta ahoan irribarre bat margotu, eta bizitzan pospozik aditzeko. Eta zer esango zeniekite orduan arazoak dituzten edo tristen dauden haur eta gaztetxoei? Partekatzeko, kontatzeko inguruan dituzten lagunei, gurasoei, irakaslei eta guztien artean aurkituko dute irtenbidea. Bai, tristurak eta pozak konpartitzen direnean goxoak dira. Hoize, hori ikasi dugu Amona Josefina gandik, eta ospitaletan gaixorik dauden umeen gandik. baita. Beti partekatuz gu dauzkagun gaitasunak eta gabeziak aurrera egiten dugu beti osatzen garelako elkarrekin. Bai, bihotza burua eskuak, sentitu pentsatuekin, elkarrekin. Bai. Eta zuek beti zabiltzate euskararen eskutik. Nola irudikatzen duzu adibidez gure Ibarra 2020an? Hizkuntza txikia dugu. Bai, Horregatik gu txikiok bat egiten dugu, empatizatzen dugu munduan txikia direnekin. Bai. Adibidez, empatizatzen dugu zailtasunak dituztenekin. Munduan gaur egun 60.000 refuxiatu daude, bere herrietatik kanpo bizi direnak. zenbat guda daude Porrotx? Horiekin, 20 gerra daude munduan. 20. Horregatik nahi dugu gu koloretako mundua. Refuxiatuekin, mundu berde batekin, ekologiarekin, elkartasunarekin, Zapalduekin, mila kolorekin. gutxituekin. Bat egiten du haiekin. Gu txikia gara eta txikiekin egiten dugu bat. Eta denon artean elkar osatuta koloretako mundua egingo dugu. Haupa Euskara, 20 urte barru! Euskaraz bizi eta metxe egingo dugu. Eta mundua beste kolore batekoa izango da. Pentsa, ni hasieran nik enekin euskaraz ikasi egin nuen eta orain ametsa egiten dut gauera euskaraz, nik egiten bada gainontzekok ere bai. Hori da. Eta badakizu guk gure elkarrizketetan beti ohitura dugu galdera serio bat egiteko. Bota. Bai. Aizue, zein neurritakoak dira zuen zapatak?
Ba, nireak konparatu ditut Albertorenarekin, kamerarenarekin, eta begira, antzekoak dira, 45. Porrotz. Zurea pizka. Begira, Alberto, hemen daude Pupu eta Lore. Porrotz, kandu zure izarra. Begira, hemen daude Pupu eta Lore. Ze politak, Nireak dira txikienak, 38. Politak. Zegatzen di politak, Baina. Beno, eta seriotasun guzti honen ostean, ezin gara joan mesedetxo bat eskatu gabe. Eskatu. Aizue, bidaliko diozue mezutxo bat gure baiareko aur guztiai, mesedez? Aupa, Aranguren telebista! Ikusi, Aranguren telebista eta Aranguren koloretakoa irudikatuko duzue. Eta, nola esan, aupa zuen Ibarra, patada tortilla eta piparra. Aupa, zuen Ibarra euskalduna, eta... Eta alaia, Hori da. hola zudur gorrio! Politena zarete. Zergatik zarete hain politak hain Mila esker bihotz bihozetik Gure lagunak. laguna direla, kokiri. Hauxe da lagunak, hau dira gure paiazo maitagarriak. Gabitzen gara. Gainara zelkan... Lazer alte. Zue bai maitagarria! Agur! Ba, bi, probatze. Begera ze politak garen, izpiluan, Baietz. Zudur gorria nahi dut ere bai. Nahi duzu? Aranguren telebistarekin koloretako Ibarra izango dugu. Bai. Gurekin partekatzen dituzuelako zuen bidaiak galderak musutxoak sekretuak eta nahiak baina zorbiotzarekin mutikotan eskato familia hundi honen parte zaretela
euskararena, igual euskaldunen bat badago hemen. Erdaraz ez dakiena, erdaraz ez dakiena. Hementxe zaudete denak, baina problemak izango ditu gaurko honetan. Euskeraz ez dakienak, euskeraz ez dakienak. Ba ongi etorri lagun, jatorreta euskaldun, hemen hasten da saioa eta auskalo, gero non bukatzen dugun, gero non bukatzen dugun. Horixe zen astekoa, ostegun gaur gauekoa, ea saio bat osatzen dugun, debekurik gabekoa, debekurik gabekoa. Egunero, denok errago, egunero, denok errago. Merkatura eraman zintudan, eta denok barrene txakurrari. Ez dago keri, xurik gabe badakizu. Altxa behar da burua. Egunero, denok errago, egunero, denok errago. Sasoi latzaiek, la olor. Sasoi latzaiek, la olor. Egunero. Hori da. Aupa, Aranguren, orain baino lehen, eta orain eta gero. Alberto guapo!